Bigarren asteaz esango zuet, bueno. 8, 9 eta 10 arte ipini dut, ikasi behar dugu lau, noi maz. Bai, hasi geinken nahi bozue 5 osagarrixekin, nik hemen ipini dut jarraitzeko, adibide bat, baina bueno, 5 osagarrixekin hasi algara, 4 gehi 1, 1 gehi 4, 2 gehi 3, 3 gehi 2 dielako txikixak, baina gero jarraitzu biogu zenbaki handiekin eta 10 be bai ikasi bia da, klaro. Orduan, baitxabe, ikasi bia da edo ikusten da propietate komutatiboa, beraz ipintzen da benien lerro bat berdina, aparte izten dugu holan ikusteko. Gero ja ez dugulako ipintzen, bai? Bale, hemen bikoitzak, gero ikusiko dugun moduan, bai? Komeni da, holako txe, fitxak eitia be bai? 8 zenbakiarena, ikusten dozuen moduan manipulau imiko zeben, margotu imiko zeben, eta gero hizkuntza matematikora pasau, bai? Orduan, gero urrengo gunetan be bai, jarraituko genuen olako fitxak egiten. Eta, hemen adibidez, 10 topa hobia dabe. Azkenian buruz ikasteko, 2 gehi 8, 1 gehi 9, osagarriak, ezta? Rodea de rojo número 6 y de verde el 9 izango zen, bale? Hau da aurrezkuntzak guentzako eta geixen bat, bai? Baina, bueno, segero hemen dago ikusten dozuen moduan, zela da, grafia, bai? Baina, olakoak, ikustea ber zeintzu dauzen ondo, zeintzu dauzen txarto, hau, 8ra heltzeko, hau da regleta 8 ipintzeko, 1 gehi 6 zenbaki, 2 gehi 6 zenbaki, bai, horrelakoak. Horrelakoak ipiniko ditut lantzeko 10. egunera arte. Aunque, baliteke aste guztian egin behar izana, baina bueno. Ze buruz ikasi bia dabe, bai? Orduan, gero, hemen ipini dotena da, seriak itzen hasiko gazela, bai? Nik orden hau ipini dot, ze uste dut egokixena dala. Gehi 1, gehi 2, gehi 5, gehi 10, gehi 4, gehi 3. Gehi 1, bueno, edo gehi 2. Hemen daukat gehi 2 antolatuta. 2 guztiak eta hemen zenbaki batzuk orduan. Eta ikustea, zedan, zeia da. Fenomeno. Bai, hemen baitein barko zuten margoztu eta hizkuntza matematikora pasau. Eta gero hasi biko ginen, bikoitzak lantzen. Bai, 1 gehi 1 zemadan, 2 gehi 2 zemadan, 3 gehi 3 zemadan, 4 gehi 4 zemadan, eta horrela. Eta baita be, gogoratu Brunnerren 3 pausuak. Bai? Eta asteburuan zer egingo gendun? Asteburuan egingo gendu zen seriazioak, bikoitzak ez, egingo dugu. Seriazioak eta errepasatu osagarriak zeintzu dien.